Tom Petty. Bastante sonido berdintxoa, Radio mode on. Vale, Neko, tranquil. Sonido guapo hau, Hemen neukan, oza, nere presetetan neukan, hau atera nun berez status quo abesti horrentzako, dala berez ampli hau da, AC30 bat, dala Brian Mayen AC30. Queeneko, clona, digamos. Suena muy guay, enperren. Eta, bai, hemen honen gain suena muy bastante berdintxoa sonatze begia esan. Vale, orduan, pentsatze eta besti hau mine hongo ala. Ordena, bi gauza batea ezin dute. Vale, ba, a ver, ez dakizkit akordek eta guazen atatzen jutea. Mi menor. Mayor. Ja dudak. Mayor. Orduan, min gaude, bat lau eta bost, izango zian, la eta si, vale? A ber, ateatzeian, lehenko olain genuen, ez? Esate genuen bat, zein da, lau zein da eta bost zein da, eta fijo ateatzean la, oiek ateatzeiala. Kaso hontan, Re mayor. Vale, horrek nahi duzan. Ja, nere burun. Mixolydion, hengo gala seguramente. A ver. Zen akorde, ja. Sol, vale. Vale, a ver, akordeoia gatatzen zuten. Ya no estoy muy inspirado ya. Vale. Vale. Re, sol, mi. Mi, sol, la, re, sol. Vale.
Hor nola sartzean gitarra akustikak, horra, muerte, Hor, a tope. Super altu daude mezklan egia esan. Pixka volumena jatxi. Garbitzeko. Epa. Lehenoko iguala. Leheno esan izutena, hemen berdina pasatzea, gale? Mi maiorren gaude. Do maior, re maior, aupa Iker, aupa hi. Zabil. Hemen gabiltza laugarrena bestia atatzen. Laugarrena da? Bai, uste behitz. Running Down a Dream, Tom Pettina. Eta ahí estaba luchando con los acordes. Eta hoi leheno atea justo abesti bat, lehenengo abestia, de hecho, oasisena, eta baita itezun hoi mi maiorren zeon, eta do, re, mi. Diala intercambios modales, bemol 6, bemol 7, eta tonika. Hor hartuko da. Do, re, Gurasokian faltzetik, earkia falduta orduan. Zure promozio horrekin sartu behar. Jo, eskerrik asko. Apoyo bizkat hemen, si no me siento solo. Bueno, que no pasa nada, bestela hola ingo nun, O sea, nire kontuen nun, este es mi día a día. Eta hortako indet kanala, de hecho. Baina, bueno, eskertzea pixkat salsilla, eta galdetzea eta lo que queráis. Vale, aurrean hijo, Berriro estrofa. Horre. Bajoa horre. Como mola. Sol, mi. Sol, la. Mendik aurrea, bakarrizketa praktikatzen. Off-stream baita. Cabrón. Ez, baina, bueno, haizu, zu hemen esatet, gitarristak zatenak, haizu, aprobetxatu, gitarra hartu eta nekin batea ikasten maituzue abestik, behintzat zerbait hartzen mazu lo que sea, pues bienvenido sea. Eta hola, no hay excusa de espaldi ez zetela jotzen, y no sé qué. Pues no. Hortatzet, A ver si acierto alguna. Iguala. Berriro. Solo.
Bakit, hemen kriston solo, luzea dela eta kriston gozapia ditu. Ez dakit ikasikoetan beak iteun berdina, porque, azkenen abestipioa dira, behin jotzeko, eta nahiagot kasi... Pixkatatako tela guain, gainetikan jotzen bere ideia batzuk eta igual hartzeitu daula, baina gero igual enaiz hainbeste komplikatuko de, solo horra bestin bezala joko ditu, gero, behin jotzeko dara, ez. Así que, guazen entzutea solo hau. Oso interesgarria entzundetenak, entzundetenen, esan da, hostia, que guapo, ez, gauza asko iteitu guapok, rockeko, mitiko, lik asko iteitu. Es que, ja, bendinoiek. Joder. Baina berez bendinoi dira... Bitonoko bendinoi. Ara? Bai, bitonoko bendinoi. Desberdintasun handik narritzei duzu praktika hauetan eta normaletan egiten dituzunakin. Desberdintasuna beste gauz bat indetena, beste nola esatea, arrazoi bat kanal hau egitena da praktikatzetenen a full nahola, vale? Menos, zuekin itzaitetena eta hoi. Ikasten naho eta produktibok izatea, hemen pasatzen dituten ordu produktibok izatea, porque etxen zauden askotan, sobre todo egunez balin bat eta hola, distrakzio pioa, de mobila, esto, bestea, te llama luego tienes que ir a no sé dónde, ez dakit zer, eta zaude mila gauzetan pentsatzen, eta honek iteitena igual, konzentratu, eta venga, hau inbaet, eta punto ez, eta igual, hemen hasta hobeto ikastet, ez? Hobeto bintzat produktibogo. Porque askotan, komentatu izan dut, míticas conversaciones, ez? De jendeekin, sí, porque este estudia 8 horas al día y no sé qué, eta que está muy bien, ¿vale? O sea, nik baita igual egun batzutan izan de 8 horas al día, baina, a ver, de 8 horas, ¿cuántas son productivas? Hoi da asuntoa, ez? Eta gero, pixkat ondo organizatzea, eta gauza ezberdinak marman emituzu, izatea, venga, guain ingoet, ariketa hauek, gero abesti hauek ikasiko ditut, gero sartuko naiz ez dakiz zer itea, vale, hoi nahi izan egiten abidez de belarria lantzea, o lo que sea, ez? Eta, claro, puedes hacer eso igual en 2 horas, ¿no? Eta el que ha pasado 8, igual se ha pasado 8 horas, pero tocando ahí sin pensar casi, eta que no avanzas, ¿vale? Si has tocado eta forman mantenduko zea, ¿no? Behatzak eta hoi, baino igual ez diozu hainbeste igual buruai eman, o ezakit, gauza hoi da, produktiboa izatea, jotzezun garaien. Zin barne eta kanpo. Ia ez dituzu inoiz erabiltzen tablatura eta olako historik, ala? Hay que aprender, a ver. Tablaturak eta ez. A ber, erabiltze ditut, adidez guain fingerpickingakin da bastante hain aizela, ez? Aldetenen, vale? Denbora aukatenen, fingerpickinga ematen hain aiz. Eta, estiloinetzako nahiko berria da, vale? Bai, ja urte batzuk nijoa praktikatzen, baina ez hainbeste. Baina, asko guza ez zaitez. Eta hor, abesti horiek bai ite zaizkit zaiagok igual belarrik zatatzeko denak, ez? Dia oso, arreglo espezifiko dia, eta nota bakoitza ateatzea belarriz eta, igual gehiago kostatzen zait. Eta nola, denbora ez daukaten sobran ez da, bai lortzitutela partidurak, tablaturakin eta hoi, prozesuei azkartzeko, ez de, bale, hau hemen iteu, edo tal, porque igual dia, posizioa ez dezula hartzen nun nahi dan iten, ez, melodia eta akordek da dena bat egiteko.
Baina gero behin ikustetela nundan da hoi, ja bai juten naiz praktikatze saiatzen naiz partitura gabe egiten. Bai. Eta tablaturak eta baita gutxi, porque kontuatu naiz, hasieran asko erabiltzen ditun. Gitarra ikasi nun, hasieran bakarrik ikasi nun, eta dena tablaturakin, ez? Eta, claro, iritsi da momentu bat, ikusten nun, eske beti daude faiok, eta asko erabiltzen ditut guendikan, ikaslekin eta asko erabiltzen ditut, baina beti esatei ikaslei baita, osea, eske ez dago, ez da tablatura bat, ez daukana faioikan, perfecto daudenak oso gutxi daude. Eta horregatik pixkat, ja aspaldi ez ditut erabiltzen, egia esan. Hola, nik nire gauzak ikasteko behintzat. Eta hoxe, mi esker galderengatik. Vamos a seguir, soloakin a ver. Bendin de Dostonak. Joder. Pues bitonoko bendin horiek brutala dia, Osea... Gero hemen tono terdiko aite bai. Hemen oiz lehenengo sokan iteakoa, baina bitonokoa ja, claro, nik erabiltzen ditut 11.49 sokak, nahiko lodi xeok dia normala baino. Eta... iriste naiz, baina, bueno, gero behatzak, ja... A ber, enfokatzen. Da igual. Baina bai, gatzea pixkat. Vale, berriz jarrikote, porque hay cosas muy guapas. Beste lokura hortan sartu baino lehen, beste gauzatik. Vale, oiteu. Algo to right. Askora altzaitu hor ligatu da. Vale. Muy guay, improvisatingo gainetikan, vale? Más o menos bereziak hartuko ditut eta nik nire mobiak ditut. Goet jarri beste kamera, a ver. Tero, tío. A ver,
Otra. Beste bat fade out, Beste bat fade out, tío. Buah, zenbat abesti bien fade out. Kontatu inbarko ditut, porque... Vale, bastante... ¿No? Bastante... Al pego, yo creo. Vale. Steven Jokot. Markatu. Vale. Osoa Jokot. Eta... Hartze gertatzen, vale? Ba. Ez da gitarra, bajoa da. Eta gainea, hau... Markatu gehatu bat. Ez que kamiseta hau berezia, bastante berezia notako, egia esan, ze justo Gabon hauetan, bakizue musika eskolakin, Gabonetan emate du Leidorren kontzertua, de hecho Twitchetik bota genuen aurten, lehenengo aldiz. Eta nire ikasle batek erregalatu ziten egun urtean. Bai. Gaina, joe, osea, tipoak klasen galdetu ziten, Ander, nire osabai, erosi baiot, kamiseta bat, eta más o menos zu bezalako gorpuzkera auka, da, zuz eta jaukazu da. Esan nion taia, y no me la olía, pero para nada. Eta, da, bai, joe, ba, oi, 12 urteko ikasle batek edo, así que, moi makina. Bai, gaina, oi, es un artista. Así que eskerrik asko bai. Ahí va, berriro, hasieratik. Beti zatiotan ia dutela ikusiat.
hor zati batzuk bendikan zauzkatela pixka barrenatuta, ez? Zati horta di joanen, ez duiten lo de nena. Ez duiten. Bai. Berriro.